Anderean miren pisuani goratzen dut, eskiera batzuk ikon da gero, goratzen dut gela, saloi bat, garai hartan nitzako ze saloi handia izango zen, salita txikitsu bat izango zala, egurrean zarrite egoten ginela, han folio batzuk hartuta eta han margosten genituela horri batzuk eta egoten ginela, ez egora esarrekurik, zeleian egoten ginela. Atxedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, Ni miren artetzen az, da ikastola hasi negoen nire etxean. Da gero, denboreagaz, kanbio nintzen kolegiara. Lehenengotan hasi nintzen etxean umegitxigez. Baina gero, euskera salak dago eta bestea, gero joan aumentu zirean asko, eta joan ginean larrara. Umeak, diferenteak, beak, edade berdinek. Esango dut, ez dakiz hainbeti urtekoak ezingo ziren, enazak horretan hori, momentu honetan, baina, zazpi edo, holan txikitzuak ezin ziren. Pentsetan da nauk, ez dait, aurre jakingo durien ipaino betu igor. Badakizu, zure etxean hasi izan eskola txiki hori gaur egun dekozela 400 ikasletik gora. 400? 400tik gora. Jesu! Bai. Sinistu beziteko moduko gaur du. Bueno... Eta aurten hori, 50. urte hurrena, ospatuten da, orduztik. Akortan az gero, joan nintzera, batzar baten edo, ez dakit zeu joan ba nintzen. Bai, izan zen 50. urte hurrena. Bai, hori lehenengo joan nintzenean, enegun gure joan behin, lagundu sustenzu, eta joan nintzen da. Zorionak. Ontsi mutu dutzedaz, eltzean bai ere bertara, nitzako gauzerik politena, indutena edo ikusiotena, ez da itzelan esan, baina oso polite. Badakizu zorrontxan jente asko akordetan da zugaz, Miren andereño eta miren andereño esaten dugu. Bai. Bai. Hombre, eskerrik asko danari, akordetan direalako bakarrik, bertako izin bez, gero bizio bai behan, da bueno, ezin dut luzetu behau, ez dakiz zein bekauz esango nonko zan. Sortuko dira besteak, urruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira